Julen, egun gogorra, mendate pila bat, zuen gustatzen zaizuna, ez? Ilobera pila bat izatea. Bai, bueno, niretzako muruko karrera da. Naiz eta lierni ez dakiz haitxik, nik dauken beti burutza dute hori txak ustean izabe. Oso denpora gutxiko da eta topi goten dan porte bat, eta bueno. Esto gainera hasiera honen ez dut euki. Ze justo lierni baja eta gero platoko desbidadori alde batera okertu din jate eta aberi aukidot, eta kotxi oso otxo batzien zatorren. Eta bizikleti aldaketan eta denpora asko gonaz. Eta gainera hori, bizikleti aldatu dut, nire taiako bizikleta etzan bat hartu dut. Olan egunaz, buelta bat eta erdi erolane ba, jarraitzen atzetik eta kotxiek geratu izti eta orduan ni bakarren abien. Gero berriro hartu dut bizikletietan hiri hartu dut berriro konpondute. Eta ba, hori, ba, injartu nuna bienez, ba, azkeneko liernia bai pasa dutela nahiko aurri, bueno, lehenko iruren hartin erolan. Gero hasi gara igoten hori azken puerta hau hori baizala niretako ba, gogorra eta holan. Eta ba, orduen hori, ba, horre harrieta jo dugu lehen hasieran. Gero justu nik jarraitu indot atake hori eta burrat bakarrik geratu nazen nien ba, jarraitu indot gorutze et metro batzuk eta ba, Etxeberria oso fuerte etorri atzetik eta hori ba, bisok aieu gare gora, gero berak indau bajadi, berak esagukte zamelako honi baino gehiago eta hori ba, bison artien jokatu dut eta esprinien ba, injerrak ukidot irabazteko moruen. Garaipenaren bidea hartuta dakazu. Bai, semuten dau, bain arte zarela apur bat erreza gutxen dala, baina, bueno, ez da inoiz erreza irabaztia. Zorionak, Julen. Bai, eskerrik asko.